Kaixo, ongi etorria. Ekuazio linealen sistema hau ebazteko gai baldin bazera, pauso handi bat eman duzu. Ze hau baino zailagorik ia-ia ez dago. Orduan, ikusiko dugu ze arazoak egon diren, edo egoten diren, hau ebazteko orduan. Hasiko gera goiko ekuazioarekin. Ditugu parentesiak eta izendatzaileak. Orduan, lehenengo pauso bezala, kenduko ditugu parentesiak. Zein da? Kentzen. Orduan, barruko ikurrak aldatu behar ditugu. Geldituko zaigu horrela, 3 ken, ixa ken bi. Zati bi. Eta gero hemen ken, eta hemen banatzen egin beharko dugu. Bi i eta gehi bi. Zati 3, berdin, eta hemen bi ken bost i zati lau. Lehenengo pausoa izaten da parentesiak kentzea. Bigarrena, izendatzaileak kentzea, M katekin. Orduan, hemen, multiplo komun txikiena, 4, 3 eta birena, 12 da. Parentesi bat dago, guk ikusten ez duguna, baina badakigu badagoela. Orduan, aholkatzen dizut, ken baldin badago, eta hemen horrela, jartzea parentesi bat. Esan dugu, parentesiak kendu behar zirela, baina izendatzaileak kentzerakoan, hemen parentesi bat dagoela gogoratu behar dugu. Orduan, egiten dugu. Bi zerrekin bideratu behar dugu? 6rekin. Orduan, goikoak ere 6ekin egiten dugu. 18, 6 eta 12. Eta izendatzailea ez dugu jartzen, gogoratu. Orain, hauek zerekin bideratu behar ditugu? 4ekin. Orduan, goikoak ere 4ekin. Eta jarriko dugu parentesia. Ez ahaztutzeko. 4ekin izango litzateke zortzi i gehi 8. Eta hau zerekin bideratu behar dut? 3ekin. Orduan, zenbakitzaileak ere 3ekin. 6 eta 15. Hori egin ondoren, parentesi bat dudalako, parentesia kendu beharko dut. Orduan izango da, 18, ken 6 ixa, ken 12, kentzen delako, ikurrak aldatu behar ditut, aldatzen diot honi, jartzen diot ken, jartzen diot ken, eta hurrengo pausoa izaten da, hizkia dutenak ezkerretara, eta besteak eskubitara. Orduan, ezkerretara eramango dut hau, hau, ezkerretan daudela, eta hau. Jarriko dut hemen, lasaitasunez. Orduan, jarriko dut minus sei, ken 8, eta hau pasatzen da batutzen, ken 8 gehi 15, gehi 7 orduan. Berdin, eta eskubian ditugu 6, hemen zenbaki gehi ditugu, ken 18, gehi 12, eta gehi 8. Gogoratu zaitez, egin daitekeela lehenago kendu eta batu pasa aurretik, azkarreko egingo zenuke. Orduan, hau horrela gelditzen da, eskubiko atalean positiboak batuko ditugu, 12 gehi 8, 20, 26. Orduan, 26, ken 18, 8. Orduan, hau hemen kopiatuko dut. Ezin dudalako gehiago laburtu. Orain, bigarren ekuazioarekin berdin egin behar dut. Simplifikatu behar dut eta utzi behar dut horrela. Ixa, i eta gai askea. Parentesirik ez dago. Orduan, zuzenean izendatzaileak kenduko ditut, multiplo komun txikiena erabiliz. Zein da 5, 2 eta hamarrena? 10, ezta? Orduan, kendu aurretik gogoratu, ken bat dago. Esan dugu egokiago dela parentesi bat jartzea, ez ahaztutzeko hemen ikurrak aldatu beharko ditugula. Orduan, 10 izateko zerrekin bideratu behar dut 5? 5 bider 2. Orduan, zenbakitzailekoak ere bider 2. Ken, irekitzen dut. Zerrekin bideratu behar dut? 5ekin. Orduan, hauek ere 5ekin. Bost ixa gehi 5. Zerrekin bideratu behar dut? Batekin. Orduan goikoak ere bider bat egin da, ez da aldatzen. Hurrengo pausoa parentesiak kentzea. Orduan, ikurrak aldatuko ditut. Eta azkeneko pausoa izaten da, hizkia dutenak ezkerretara eraman, eta gai askeak eskubitara. Gogoratu, lehenengo ixa jartzen dugu, egokiagoa da. Orduan, lehenengo jarriko dut, minus 5. Ixa, gero 4i, eta hau kentzen pasatzen da, orduan ditut 3i. Eta hemen ditut -2, eta hemen gehi ken 2, eta kentzearena batutzen, gehi 5. Zenbait gelditzen zaigu, hemen jarriko dut, -5 ixa, gehi 3i, berdin, hau da, -4 gehi 5, bat. Lortu dut sistema hau ahal den gehien sinplifikatzea. Eta gainera, orden egokian jarri dut. Ixa i gai askea, ixa i gai askea. Orain metodo bat erabiliko dut. Erabiltzen badugu ordezkatze edo berdintze, atako zaizkigu zatikiak. Orduan, probatuko dugu orain laburtze metodoa. Laburtze metodoan ixak berdindu nahi baditugu, multiplo komun txikiena 30 da. Orduan, egin beharko dugu goiko ekuazioa bider 5 eta bekoa bider 6. Baina oraindik errezagoa egiteko egokiagoa da bat izatea zeinu batekoa eta bestea aurkakoa. Orduan, bitakon bat bihurtuko dugu plus. Adibidez, egin dezakeguna da bekoa hau plus bihurtu. Orduan, plus bihurtzeko zer egin behar dugu bider minus 6? Era hontara badugu plus eta bestea minus, batuketarekin joango zaigu ixa. Bestela egin beharko genuke kenketa bat. Zeinu desberdina lortzea da helburua, eh? Orduan, goiko denak egingo ditugu bider 5. Atatzen zait, minus 30 ixa, 35 i, eta 40. Eta hemen, minus 6rekin, horra atatzen dugu plus 30, ixa, hau atatzen dugu minus 18, berdin, eta hemen atatzen zaigu minus 6. Ikusten duzun bezala, bat baldin bada minus eta bestea da plus, batuketarekin joan egiten dira biak. Eta hori da guk behar genduena, joatea. Orduan, 35 gehi minus 18, atatzen zaigu 17 i. Eta batuketa honetan atatzen da 34. Orduan, 17 zatitzen pasatzen bada, 34 zati 17 lortu dugu i-aren emaitza. I bi da. Orain joan behar dugu ixaren bila. Metodoaren arazoa da ez dagoela ixa isolatuta, besteetan bai. Orduan, aukeratu behar dugu hau edo hau. Orduan, adibidez, aukeratu dezakegu hau, zenbakiak, koefizienteak txikiagoak direlako besterik ez, eh? Orduan, jarriko dugu, minus 5 ixa gehi 3 bider bi, berdin bat. Orduan, minus 5 ixa, berdin bat, eta hau da halako 6, ez da? Buruz egin dut. 3 bider bi 6, kentzen pasatzen da. Orduan nola gelditzen da? Bat ken 6, minus 5, zati, eta hau gogoratu zaitez, eh? Pasatzerakoan ikurra ez zaio aldatu behar. Ze aldatzen dugu bidertzen dagoena zatitzen. Ikur berdinarekin. Ez dugu aldatu behar zatitzen eta gainera kentzen batutzen. Bakarrik bere eragiketa hau da bidertzen. Orduan beste aldera zatitzen. Orduan atatzen da bat. Soluzioa jartzea falta zaigu bakarrik, ixa berdin bat, eta i berdin bi, edo nahi bada bat, bi, puntuan elkartzen direla bi zuzenak. Eta ondo atera bazaizu, primeran zaude azterketak eta egiteko. Beste bat arte eta animoak. Agur!.